Tarte hau Tolosa Motorrek aurkezten du Peugeot 5008 auto berriarekin. Oain dela 3 urte juntzitegun Urtzi Gurrutxagan, hile musuan nun, taldekideare bai eta oso lagun mina. Eta orduan laugarren aldia da ospatzen dugula, egia esan, ez da urtetik urtea hobeto ez, baina egitan oso ondo atatzen nahi da eta guztua gare aurtengo ekitaldiarekin bai. Da Alebin maila da, eta etortzen dira 16 ekipo, etorri dira 14 Gipuzkoako, gero Atleti klubare bai, Bizkaitikan, eta gero Benta Bañoseko beste Espainiatikan beste ekipo bat. Goizen jokatzen du denak lau grupotan banatzen die lau ekipo, eta txalde jolaztitute bi hobenenak, bai laurden finalak eta semifinalak, eta gero bain 6etan jolaztuan finala. Maila oso nazekaten jokalarik, ikustea ja futbolen dominatzen duela, eta egia esan oso guztua garetzetik egun politxa izan da, jendea gerturatu da, gaur izan da Tolosako kuadrian eguna, eta gauza asko zeren Tolosan, da egia esan guztua gare jendea etorrianekin, da orduan ikusi du finala oso politxa eta oso guztua gare. Finalea iritsi die Martuten eta Real Sociedad, Realak semifinaletan Koskas irabazi dio eta Martutene Real Unionei, orduan biak iritsi di finalea, eta finalea egia esan Martutene 2-0 hasi irabazten, baina azkenen Real Sociedad buelta eman dio, eta irutako bikoekin gatu da, eta orduan Reala irabazle. Eta lehen urtenea behiak irabazi du, eta egia esan azkeneko 4 urtetan ja Realak 2 garaipen dazka eta Tolosako estedi. Bai, behataz gogoratu nahi dugu egun olako egun baten, familiantzako egun hau pixkat emozionantea, gorra, baina egia esan uste ez duna aztu behataz, zatik Tolosa oso barnesekan, kapitaina zan, eta oso pertsona alaia zan, ala juntzan momentu baten, da pena oso ondia. Egia esan, izebak esan dit, eskertzeko egindako lan guztia bai klubai, bai laguntzaile guztiri, ekipoi, partaidei, eta holako egun bat, nire bai oso harro sentitzen naiz, behataz gogatzea holako egun baten. Hasieran hasi gea konfiantza bezala, baina gero partido gure artean konfiantza gehiago hartu dugu, baina gero bazkalduta gero pixka bat tripakin beteta etorri gea, baina azkenean lortu dugu txapeldunak izatea. Nire ustez partido zaiena Atletiken aurkakoa izan da. Bazkal ondorengoa izan dalako eta gogo gabe zela etorri galeko. Hasieran galtzen hasi gea, lokartuta hasi galako, baina gero ja gogoa jartzen eta partida aurrea eramatea lortu dugu.
Eta, bueno, guain ospatzea. Tarte Auto Losa Motorrek babestu du Peugeot 5008 auto berriarekin.